Gure proiektuaren helburua da protokolo proposamen bat lantzea. Protokolo horren bitartez bideratu nahi ditugu lurralde burujabetza gatazkak Europan. Hori protokolo hori egiterakoan, oinarri sendoak eta kontrastatuak nahi ditugu eta horregatik onartu dugu metodologian bildu egingo ditugu akademian eta adituen artean dagoen esperientzia eta jakituria. Horren guztien bitartez, asmoa da nazioarteko, Europako eta estatuetako erakundeei aurkeztea argitasun tresna edo marko bat. Hain zuzen ere, eztabaida hori irekitzea espero dugu guk protokolo proposamen honekin. Ospatuko ditu jardunaldietan, ekarpen teorikoa jasotzeko eta eztabaidarako gunea irekitzeaz gain, protokola aurkeztuko dugu. Parte hartzera gonbidatuta zaudete.